Guk aurremen egotaren errudunetariko bat, Ricard Lamadrid da, bera da Eusko Jaurlaritzako teknologia eta ikasketa aurreratuen zuzendaria. Ricard, egunon. Egunon, Jon. Zelan doaz kontuak, batetik bestera ikusten ari gara, hau modu paraleloan ez, lau ere mu diferentetan, holtzan itzaldiak, finala bera elkarrizketak, tailerrak, yeah. Zuere bilerak egiten, zelan zabiltza. Bai, bai, ba bueno, egi esan, egunez horatutikoa izinde, baina azken finean emaitzak agintan dago ez, eta ikusten dut, bai, aipatituzun lau saio paraleloietan, emaitzak oso aberatzak izaten ari direzela, eta hori zan helburu ez, azken betean zibersegurtasuna atxaki, ba beste gauza desberdinak lantzea, eta bueno, ikuste duzu jente zelan dagoen guztiz engantzeuta, osea, seinale ona. Gainera, leku kuriosoan gaude, Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak ere hasieran esan du, ezta? Hau leku industriala da, historikoa, baina aldi berean azpiegitura eta teknologiaz hornituta dagoena, ezta? Eta gainera, nortzuk eta lanbide heziketako ikasleak protagonista. Importantea da uztarketa guzti hori, ezta? Bai, bai, hori Jokin berape sailburuak aipatu dago, ez? Azken fina lanbide heziketa be, bueno, badoko kutsu hori, ez? Ba, nolabait, atxinera edo iraganera begira gozela, baina beti ere eguneko rokotasunera edo etorkizunera begira aldi berean. Eta bueno, pues, badaukagu nolabait errealitatera egokitzeko gaitasuna, ez? Enbeste skills horre epatuten da, eta gure kasuen, hori ezingo zen skillsetako bat, ez? Ba, urtean, egunean, ba, egoerari egokituteko gaitasunereko gule. Eta hor erakutsi duzu, ez da, gaztelania esaten da moduan, recoger el guante, administrazio publikoa gure euskal erakundek, horretan zibersegurtasunean ere ardura handia duzuela, lanbide heziketekin eskutik helduta importantea, eta gaur izaten ari da guzti horren islada. Ezta, eta zuzenean gure gaurko streaming bikoitz hori jarraitzen ari diren guztiak. Beraz, Ricardo Lamadrid jauna, eskerrik asko gaur gure artean egotatik. Eta ez joan urruti, laster berarekin joan mardugulago holtzara, minutu gutxi barru. Vale, bos minutu barru, hain zuzen, ordu batean, beraien finalisten ordenadoreak itzali egingo direlako, eta orduan txabai, sari banaketari ekin behar diogulako. Eta hor, Ricard, zure laguntza behar dugu sari banaketari ekiteko. Venga, aurrera. Gero arte lagunok. Agur.